Martxan daia da korrikaren 24. edizioa. Ostegun honetan aurkeztu du AEKak datorren urteko korrika Gasteizko Izaskun Arrue kulturgunean. Euskara gara lelopean, Euskal Herriko txoko ezberdina gurutzatuko ditu Euskal Hizkuntzaren aldeko ekimen honek martxoaren 19 eta 29 bitarte, Atarratzetik abiatu eta Bilbon amaitu arte. Ane Elordi korrikako koordinatzaile orokorrak leloak jendartea duela helburua adierazi du euskara muga ez, arnasa dela baina azpimarratu. Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburuak larunbatean Bilbon deituriko bi kalejiretako baten inguruko jakinarazpenik jaso ez dutela adierazi du ostegun honetan. Euskal selekzioaren eta Palestinakoaren arteko elkartasun futbol partida ospatuko da San Mamesen egun horretan, arratsaldeko 8:30, baina aurretik beste hainbat ekintza daude aurreikusita. Horien artean dira bi kalejira, bata 5:30 Gernika Palestina gure eskuk eta guk ere bai kantolatua, bestea Palestinarekin elkartasuna eta zale taldeek deiturikoa. Azken hau da, Zupiriak jakinarazi gabe dagoela esan duena. Antolatzaileen artean talde ultrak daudela ere gehitu du. Palestinarekin elkartasunak ordea, kalejira komunikatuta eta baimenduta dagoela adierazi du ohar baten bidez eta jakinarazpen horien dokumentuak ere erakutsi ditu. Gainera, 11 eginiko adierazpenetan, segurtasun sailburuaren hitzen helburua kalejira bera aldez aurretik kriminalizatzea dela baieztatu du plataformak. Bi pertsona etxegabetu dituzte ostegun goiz honetan Basaurin, Cerberus funtsputea jabe den pisu batetik. Batu Elkargintza sindikatuaren deialdiari erantzunez, 10 pertsona gerturatu dira goizeko 8:30 Agirre lehendakariak harrikara, kaleratzea ekiditeko asmoz. Azkenean, hala ere, etxegabetzea gauzatzea lortu dute goizeko 11 inguru. Ertzaintzare bertaratu da eta bertaratutakoei borra golpeak eman dizkie tentsio momentuak ere bizi izan direlarik. Etxegabetutako herritarrek 4 urte zeramatzaten etxe horretan bizitzen. Gabon guztioi eta ongi etorri azaroaren 13ko albistegira. Iratxe Sorzabal euskal presoak Guardia Zibilak 2001an egindako torturen kasua berriz irekitzeko eskatzea erabaki du Espainiako Auzitegi Nazionalak pairatutako tratu gizagabea onartu ostean. Euskal Herriko giza eskubideen behatokiak salaketa berriz ireki behar dela ere defendatu du. Iratxe Sorzabal euskal presoak bere atxiloketan, galdeketetan eta torturan parte hartu zuten Guardia Zibilen aurkako tortura kasua berrirekitzea eskatu du. Espainiako Auzitegi Nazionalak duela urte erdi absolbitu zuen Sorzabal. Guardia Zibilak 2001an akusatu atxilotu zuenean tratu gizagabeak eman zizkiola aitortuta. Era berean Auzitegiak zioen Sorzabalek geroago idatzi zuen eskuizkribua egitaten egiletza aitortzen zuena erabat baliogabea dela. Akusatuaren oinarrizko eskubideak urratuta lortu baitzen. Atxiloaldian jasan zituen tratu txarren ondorio delako eta tratu txarra horien helburua atxilotu zutenean deklaratzea zelako. Adierazten zitzaion moduan. Auzitegi Nazionalak 2001an artxibatu zuen kasua, ia ikerketarik egin gabe. Bada orain Euskal Herriko giza eskubideen behatokiaren laguntzarekin kasua berriro irekitzeko eskaera agindu Sorzabalek. Azpimarratu dute berak izan dituen 3 epaiketetatik 2 absolbitu dutela. Sorzabalen kasuan gainera tortura estatu tresna sistematiko gisa erabiltzen dela egiaztatu dute kondena gogorrak oinarri dituzten autoinkulpazioak abiarazteko. Egoitza judizialean eman zuen lekukotasuna argia izan zen. De delitos muy graves, me autoinculpo, inculpo otras personas que conozco, que no conozco y podían haber seguido. 20 delitu baino gehiagoren egiletza bere gain hartu zuen torturapean polizia deklarazioan, baina epailearen aurrean ez zuen adierazpen hori berretsi torturapean behartu zutela salatu baitzuen. Argitu ez dena ordea torturatzaileak nortzuk izan ziren da. Giza eskubideen behatokiaren ustez nahiko arrazoi bada auzia berriz irekitzeko. Hori hala lehenik Espainiako epaitegitara joko dute eta horiek urratsik eman ezean nazioarteko bideari ekingo dio behatokiak. Auzia ez irekitzea inpunitatearen eta zigorgabetasunaren beloa zabaltza litzatekela uste baitute. Sorzabaletaren behin betiko suetenaren berri eman zuen kidetako bat izan zen, espetxe batetik bestera leku aldatu izan dute, gaur-gaurko zabaian dago. Para que compareciese en hospital, no. Fuese a una cita médica. No. Datorren azaroaren 17an abiatuko da Gasteizen 21 antiabortistaren aurkako auzia.
Askabide klinikaren atarian kontzentratu izanagatik epaituko dituzte hertsapen delitua egotzita. Abortuaren aurkako aldarrikapenak egiteagatik epaituko dute 21 antiabortista Gasteizen. Talde antiabortista bateko 21 kide epaituko dituzte Gasteizen azaroaren 17, 18 eta 19an Askabide klinikaren aurrean eginiko kontzentrazioen harira. 40 días por la vida elkarte erligiosoko kideek abortuaren aurkako aldarrikapenak egin zituzten 8 egunez 2022an. Kartelen bidez helarazi zituzten abortuaren aurkako mezuak eta arrosarioari otoi eginez, haurdunaldia eteteko eskubidea usatzen zutenak limurtzen saiatu ziren. Horren ondorioz, 2022ko irailean Eusko Jaurlaritzari jakinarazi zion klinikak egoera honen berri, neurriak hartu zitzaten presatuz. Urrian, epai batek identifikatutako elkarteko voluntarioei 100 metrora hurbiltzea debekatu zien, baina bazkunak berehala kide gehiago elkartzeko deia egin zuen klinikaren aurrealdeko kontzentrazioekin jarraituko zutela mehatzatuz. 2023ko urrian antiabortisten bilkurak egunerokotasunaren parte bihurtu ziren, klinikako langileen eta pazienten eguneroko bizitzari kalte eginez. Aldarrikapen horiek legez debekatu izan arren, haien dinamikak moldatzen hasi ziren, beste puntu batzuetatik eta beste voluntario batzuekin gauzatu zituzten kontzentrazioak haien deiek indarra har zezaten. Orain, ekintzak hasi eta 3 urte beranduago, elkarteko 21 kide epaituko dituzte, abortua egitaren eskubidea bortzatzea leporatuta. Delitu honengatik 5 hilabeteko espetxe zigorra eskatzen du fiskaltzak edo komunitaterako zerbitzu lanak egunez. Korrikaren 24. edizioaren aurkezpena gauzatu dute ostegun honetan Gasteizen Izaskun Arrue kulturgunean. Bertan izan da gure berri emaile Maite de Felipe. 24. korrikaren aurkezpena egin dute ostegun honetan Izaskun Arrue kulturgunean. Euskara gara lelopean atarratzetik abiatuko da eta 10 egunez Euskal Herriko txoko desberdinak bizitatuko ditu. Bilbon emango diote amaiera. AEKak ostegun honetan 24. korrikaren aurkezpena egin du Gasteizko Izaskun Arrue kulturgunean. Euskara gara lelopean martxoaren 19an abiatuko da atarratzetik eta 10 egunez Euskal Herriko txokoak zeharkatuko ditu. Martxoaren 29an Bilbon emango diote amaiera. Atarratzetik 1985etik ez da igaro, 4. korrika bertan hasi izan, eta 24. bertan hasiko da, eta testu inguru soziolinguistikoa berezia da. Etxeko transmisioa galtzen ari da, kaleetan hizkuntza gero eta gutxiago ikasten ari da. Elordik 24. korrikaren leloak jendartea helburu duela argi utzi du. Azpimarratuz euskara ez dela muga, arnasa baizik. Hizkuntzak egiten gaitu euskaldun eta euskalduntzera, helduen euskalduntzera gerturatu nahi dugu jentea, ez? Gurea euskara aterpe ireki bat da, bakoitzak bere ezaugarri eta bere nortasunetik, baina danok gara beharrezko hizkuntza honek aurrera egiteko, ez? Egoera badakigu ez dala erreza eta orain ziklo berri bat hastea dagokigu, pizkunde baten atarian gaude. Aurkezpen ekitaldian, AEKaren Nazio Kontseiluko kideak, Maialen Begiraztainek azaldu du, edizio honek euskara herritar guztiontzat aterpe ireki eta erosoa dela sentiaraziko duela. Jatorria, azal kolorea edo euskararekiko ezagutza edozein izan da ere. Bestalde, korrikak herrigora omenduko duela iragarri dute. Euskaratik euskararentzat eta euskaraz lanean ari den ekimen herritarrak egiten duen ahalegina aitortuz. Hona hemen, aste honetan pantailak euskarazek eginiko ikusentzunezkoen gomendioen zerrenda. Sitgeseko jaialdian eta Donostiako beldurrezko eta fantasiazko astean estrainatu ostean, zinemetara iritsiko da gaua. Sorgine izabetean, Katalin, Junen Ogeiras, senarraren gandik iesi, bere baserritik aterako da gauaren erdian. Baso beltzean galduko da eta bere atzetik segika duen presentzia bat sentituko du. Iesean dabilela, 3 emakume maitagarriekin ingo du topo. Graziana, Reme eta Beltra.
Hauek, arropa garbitu bitartean, beldurrezko ipuinak eta herriko esamesak partekatzen dituzte. Katxalinen harridurarako bera izango da istorio horien protagonista. Popel errautsak ere zinemetan estreinatu da. Donostia Zinemaldiko zinemira sailetik igarostean Oier Plaza Gartziaren Popel errautsak dokumentala iritsi da. Bigarren Mundu Gerran girotutako suspensezko thriller baten elementuak dituen lanak, hainbat geruza daramatza bere baitan. Eta geruza horietan pertsonak agertzen dira lehen lerroan. Horien artean dago Unai Egia irakaslea. Enric Moner, kataluniar deportatuaren benetako historioa argitu nahi du. Anton Gandarias berriz, Gestapok atxilotutako bere osabaren aztarnen bila dabil. Haien ikerketek bat egingo dute eta Pragako bihotzeraino eramango ditu. Netflixen aldiz, Frankenstein euskaraz bikoiztua estreinatu da Oscar Isaac, Jacob Elordi, Mia Goth eta Christopher Waltz protagonista dituena, eta Guillermo del Torok zuzendua, Frankensteinen mitoa berpiztu egiten da inoiz ikusi gabeko sakontasun emozional eta bisualarekin. Pretorius doktoreak Frankenstein mustroa aurkitu beharko du, Frankenstein doktoraren esperimentuarekin jarraitu alizateko. Primeran plataforman aldiz, Pello Gutierrezen erreplika nabarmenduko dugu euskarazko dokumentala, 1979an Zikuñagako, Hernaniko, Ama Virginia desagertu egin zen, eta bertako biztanleak euren irudi ikonikorik gabe geratu ziren. Utsunei buruzko filma baita hau. Juanmi Gutierrez zinemagilea, Pelloren aita, duela urte batzuk hiltzen. Orain, denbora igalo dela, bere filmetara itzuli da, eta oso pertsonala den oroimen ariketa bat egin du. Eta amaitzeko nola ez, Makusin gaztetxoentzat, Goazen telesailaren 12. denboraldiaren estreinaldia, Basakabiko gaztetxoek abentura ugari biziko dituzte oraingoan ere. Udalekuak guztiz zadaduta ikusiko dugu, Maitane zuzendariaren ideia berriekin eta adingabeen zentrotik etorritako gazteekin. Aurtengo istorioekin, elkar ulertzearen eta taldean aritzaren garrantziaz, ohartarazi nahi dituzte ikusentzule gazteenak. Gaurko elkarrezketaren zati batekin utziko zaituztegu orain. Hona hemen Neomak taldeko kide, gure lankide Xabi Alori kontaturikoa. Neomak taldeak disko berria argitaratu berri du, Lasturak orbaindu izena diskoak, eta gaurkoan gurera gonbidatu nahi izen ditugu, Alaitz Eskudero, Leire Etxesarreta, Irati Gutierrez eta Garazi Otaegi, ongi etorri laurei. Eskerrik asko. Ze moduz? Oso ondo. Diskoa argitaratu berritan. Emozioak pilak. Ez dakit atzo argitaratu zenutelako, ez dakit feedbackik edo jaso dozuen. Bueno, oraindik igual gutxitxo, baina jaso duguna positiboa izan da. Etxeko engandik igual erresa da jasotzea, eta baina ez gustora, oso gustora. Eta gure gustora egindako lanakin, eta hori ere guretzako garrantzitsua da bai. Lasturak orbain esan dugu, zer kontatu nahi izan duzu, laukote. Bueno, igual bi hitz hauetan pixkat bi hitz elkarlotu ditugu, baina kontzeptu bat edo adierazteko ez, eta pixka nahi izan dugu hola barne bidaia bat egin edo norbere beldurrak, emozioak, kezkak hoiedan mahai gainean jarri, gure artean konpartitu, eta pixkat hoiei bide ematia edo onarpenera badare, eta hor bain, behin sendatze prozesu hori edo, bukatzen danean lagatze izkigun markatxo horiek edo ez, egiten gaitula pixkat bereizgarri gutako bakoitza eta pixkat hori beldurretatik sendatze bat edo lako zehoz esan laike. Esperientzia pertsonaletatik hor duen. Bai, nik uste eguneroko bizitzaiten egoera ezberdinen ondorioz beldurra askotan sentitu izan deula situazio ezberdinetan, eta orduan bai da igual zerbait konpartitu deuna naiz eta esperientzia desberdinak izan, eta begirada ezberdinetatik bakoitzan momentu pertsonalen arabera, eta gero kolektiboki ere bakoitzak aurkitu du bere lekua eta bere momentua beldur hori nolabait bideratzeko edo bai. Eta beldurrez ari gara, ez dakit, zeri izan diozuen beldurra, zeri diozuen beldurra? A ber, hemen bakoitzak dauko bere beldurrak eta fobiak bai, esango, ez? Horrek askotan emuten duzku, bastante joku. Eta, hola, niko serio jarri barik, adibidez Alaitzek dauko usuekin kristofobia gaixuak, ona bidean ikusi dugu bat gaizki pasau dugu. Bai, eta bakoitzak dauko lan bere tarak esaten dugu. Baina, pixkate sakon hau jarrete igual galdera honekin, atzo komentetan zinuzuk denboran askartasunak, ez? Eta egisa da horrek askotan bildurra edo presio puntu bat eragin duzkula, espektatiba horrek, askartasun horrek, eta saiatu garela diskonekin horri nolabait aurre egiten edo guretzat terapia modura azkenean izan dela, modu baten abaztia. Eraldaketez ere
egin duzue berba. Behar bada, eraldaketarik nabarmenena da taldekide kopurua. Ez dakit horrek ere eraginik izan duen disko berrian. Bai, izan lehike, azkenean zerbait natural gertatu dana izan da, azkenean aurreko antzoki bira batetik gentozen, asko jotzetik eta oso erritmo frenetiko baten edo ibiltzetik, eta oso eskertuta gauzen arren, modu baten edo bestean nekia bera egiten da horrek. Eta uda baten ostian pixkate gauzak erreplanteatu ziren, eta azkenean pasau ginen, hasiera baten 6 formatutik, gero 6-kotik, lauko ontara. Eta, uste dugu diskoan kontzeptuak nolabait kuriosua izan dela, beste zentzu bat edo bereziki hartu dauela aldaketan eta bildurran historia honek danak, taldean bertan bizi izan dugulako aldaketa hori. Taldeak evoluzioa eduki duela diozue, hala ere betiko estiloari eutsita irati. Bai, egia da, gu bageala baita folklorea beti esaten duguna, trikititxa eta panderoa. Eta lehenengo diskoan ere islatu zen, elektronika hori edo gaurkotasun bat ematea baita, gu baita beste musika batzuk ere entzuta ditugulako, beste estilo batzuk. Eta pixkatildo hori baitiratu da oraingoan ere, gainera hortan laguntzen bi kide berri batu zaizkigu. Eta bien artean daude etxaun egongo dela bateriakin eta sampleekin, eta Eider Bilalba egongo dela sinteekin eta hotxarekin laguntzen bai. Eta, pixka bai nahi izan diogu presentzia eman horri ere bai, zuzenekoan. Aipatzen gabiltza Neomakek diska berria duela, Lasturak Orbain markatu. 9 kantuz osatu duzue diska nolakoa izan da, sormen prozesu hori laukota? Nik uste sormen prozesua bera bai izan dela denboran nahiko luzea esango genuke. Nik uste eman diogula gure gorputzai eta gure buruai ere beharra dina denbora gauzak mimoz, goxotasunez eta zerbaiten bila juteko bide hortan aritu gehala. Eta, soinu aldetik eta pixkat badu kantu bakoitzak bere ezaugarrinen bat, igual bakarren bat da elektronikoa edo, igual egin dute alako salte bat eta gero derrepente egon lehike zehaska kantu bat edo, esango nuke nahiko anitza dela bere horretan diskoak badaukan kantu bakoitzak badakalako bere izgarriren bat, igual organikoa izateetik, trikitixa eta pandero utxetik edo hola, zerbait elektronikoa izan zeiken. Hori galdetzera joan naiz, unibertso musikal berria sortza izan delako zuen asmoa. Hori da, grazik izan duena da, lortu nahi izan duzuen hori? Nik esango nuke, musika unibertso aldetikan, nahiko hildo beretikan edo jarraitzen degula, gehiago bere iztuko nuke igual sormen prozesua bera nola eman danez. Hor, Bik eta Pau izan dira bi katalan produktore izugarrizko lana egin dutenak, igual guk zurdura sortzen dugu, organikotikan jota eta gero kantu bakoitzari eman diogu bere testura, bere kolorea, bere zentzua, eta igual unibertsoa gehiago eratu dugu zentzu hortan, nik usten dut aurreko diskakin alderatuta igual dela bilatuagoa, kantu bakoitza pentsatuagoa, eta gian hori izan dela oraingo erronka edo. Eta kantetako bat deitzen da Galdera Ikurrak, okeraz banabil. Diskak ere hausnarketarako bide ematen duela uste duzua? Bai, guk bintzat asko hausnartu dugu baita zentzu horretan, Eta, egia da kantua bera bai dela horren isla da, beldurra punto batetik begiratzen dulako. Eta guk bai hausnartu dugu, eta, ez dakit nahiko genukeen edo ez entzuleak ere hausnartzea baina guri bidea eman digun dezela, igual gertatu lehike kanpotik ere hola pertzibitzea, eta guretzako positiboa litzake baita. Komentatzen genuen beste entrevista batzutan azkenean
kantua sortzen duzun momentuan igual zuk puntu batetik edo emozio batetik edo moitu zeitun zerbaitetik sortzen duzula, baina gero polita dela, behin jendean gana iristen danean, bakoitzak bere bizipenetatik, bere esperientziatik, momentuan bizidun egoeratik ematen diola zentzu hori igual kantuari, ez? Orduan igual guk proposatzen dugu orden bat eta bidaia bat igual sortze horretan guk zentzu hori eman diogulako, baina igual polita dela gero bakoitzak ematea berea, ez? 2021 batean sortu zen taldea laukote, aurretik Kepa Junkerarekin ere ibilitakoak zarete, zer balantze egiten duzu 4 urte hauetakoak? Oso ona, positiboa, esango nuke, nik uste dut lan asko indo, bai, inorrez da gainera ontara dedikatzen guztiz, eta nahikoa lan eukidu askotan gure lanak, ensaiuak, eta proiektua bera elkar batera eramaten, baina oso ona, kontzertu pila bat jo ditugu, leku berri pila bat ezautu ditugu, jente berri pila bat bebai, artista desberdinak, eta guretako nik uste dut izan dela zerbait, askotan atzera begira jarri eta bezaten duguna, ostras, bitu, hau pasau da, hau jodo, egon gare, oso posik eta eskertuta, hau betiko erungo nik uste dute barruan. Eta Euskal Herrian ez ezik nazio artean ere ibilitakoak zari, zer nolako esperientzia adibidez Boysen jotzearena? Ona, kuriosoa da, han sortzen da nolako ekosistema, ez dakit, lau kale bat eta ez dakit zenbat taberna, baina kuriosoa da ikustea nola dan posiblez eta nola historikoki ere gertatu danak eragina dakan gerora sortzen dian ekimenetan, eta politia izan zen gu ere harrituta gelditu ginalako genekin junda ziela gure ingurukoren bat edo, baina karo, olako jendartea bertan ikustea eta euskal kulturakin erabat sartuta edo murgilduta dagoen gizarte bat ikustea han nun beste, itxasoz bestale zaude, igual ez da hortaz aparte ez da etxekoa. Nik uste oso berezia izan zela gutzako eta beste oroitzapen bat eramango duguna beti gorde eta gurekin. Eta Leire, ipatu duzu leku askotan jo duzuela, leku kutxoen bat badauka taldeak? Ez dut jakingo esaten taldean leku kutxuna zein dan. Nik uste dut bakoitzak beri aukiko dagoela igual bebai, ez? Ez dakit, danek auki daue berezitik, egia da, hori, jo daula neko formatu desberdinetan bebai, ez? Antzokitan, zentzu hortan, suertia auki dugu bebai, eta bain gogoz gauz be, igual beste modu bateko plazak bebai zautzeko, pixkat formalismo horreitan eroso gauzen bezala, pixkat beste plaza hori da, batzutara zabaltzeko gogoa beba dauko, eta ez dakit esaten. Gero igual gogoratuko naz, edo torriko jat baten bat, baina nik uste dut, oinola ez netzakela batekin geratuko. Esaten gabiltza Neomakek disko berria aipatu dugu. Kontzertuak ere iragarrita hemen daukate txuleta. Lehenengoa Atarrabian, Azke Festivalean, abenduak 27. Ze aurkituko dugu, zuzeneko kontzertuetan, irati adibidez? Hori pixkat saiatu geha lehen komentatu bezala zuzenekoai buelta bat ematen, ez? Eta entzuleak ere bizi dezan momentuko zerbait, guk ere hori bilatu nahi izan deulako. Orduan, zer ikusiko du? Espero kontzertu hon bat, gu lanean nahi geha fin hortako. Ensaioekin gabiltza tope eta pixka bat ikusten nahi geha baita argia, ez? Zentzu horretan, eta kristongo gakin gaude gainera olako festival baten hasiera emateko potente hasi berdegu, eta nik uste dut esperientzia izango dela pixka bat esan dugula. Folklora eta elektronika guztartzea bai, hildo horretatik bai, baina espero dugu esperientzi berri bat ere izatea jendeantzako eta zerbait nobedosoa baita, ez? Aipatu duzu festivalen asunto hori, ze iritzi daukazu orainaldian eta makrokontzertu, makrojaialdi horrien inguruan? Gai potoloak dira, guk gainera askotan maigaineratzen ditugunak, eta nik uste hor badaola, ez dakit, deitu moda, nola deitu makrokontzertuen horreri, gu momentuz desiatzen gaude makrokontzertu horiek, baino, Leirek aipatu duen bezala, beste espazio mota batzuk probatzeko, eta iruditze zaizkigunak espazio danak diala beharrezkoak eta panorama musikala posible baldin bada eta euskeraz
soilik musika egin gaur egun, izan behar dula espazio anitzei esker, musika estilo anitzei esker, eta danak behar gaituztela, kulturak behar gaitula, eta honek zentzua ematen badio, izan behar dula danak babesteko. Eta momentuz 5 kontzertu iragarrita dituzue, antzoki txikietan edo esango dugu, urtarrilak 6 Bilbon, Arriaga antzokian, 3 lehenengo Gasteizen 2000 zen, eta urtarrilak 16 Mungian eta 4 Donibane Itzunen, beste bi daude hortik eskutuan moduan. Eskutuan, oraindik. Bi eta askoz gehiago eskutuan. Zeuzen iragartzeko 2 kontzertu sorpresa horien inguruan? Bueno, pixkat horreratxoago segurunik esango ditugunak eta... Sorpresatik baino oraindik ez digute usten esaten eta bezin ditugu esan eta listo. Asko simplea, ez gara misteriotan sartuko. Eta Durango kasoka behate joka dukagu. Hortan ere egon sari eta egon gozarete, suposatzen dut. Oso zita importantea, igual gaina izango da lehenengo feedback hori jasoko duguna disko berrian kaleratzetikan, eta egunero egongo gea beso zabalikan hori bazen feedback hori jasotzeko, hitz egiteko, eta hurbiltzen balin bazerate eta gaina disko erosi, oku oso pozik. Eta zehazmo, hemendik aurrera, laukote. Kontzertuak baina zehazmo. Disfrutatzea aldan neurrian eta aldan onduen oain arte egin dugun lan guzti horrekin, eta jendeak ere disfrutatzea gurekin. Eta gero datorrena, torriko da, eta ikusiko. Behar bada amaikako entzuleak dudatan egongo dira diskoa entzun, ez entzun, erosi, zerosi, zezango diegu. Erosteko, zen eska simpatika gehala. Gustora iten deun lana ilusiotikan eta... Eskua berabe oso politxa dela, fizikoan eukitzia marabila bada, horregatik espada bintzat. Momentuz disko formatuan dakagu eta gainera oingontan nobedade bezala vinilo formatuan ere aterako dugu. Durangoko azokan egongo dia lehenengo aldiz eskuragarri, eta jarraitzea nahi balin badute behintzat gu plaza betetzen eta jotzen ezinbestekoa dela publikoan babesa edo kontzertutara etortzen edo diskoa erosten edo zabaltzen edo danak balio dula, aletxo guztiak balio dula. Diskoa polita dela esan duzu, ez dakit eskulturaren bat den, portalakoa? Benetako eskultura da. Kuriosoa da. Hori da, argazki bat da, zeramikazko objektu bat, eta gainean nahi izan dugu pixkatez, lasturak orbain horretatikan edo, eraman dugu baita unibertso estetiko guztia, Gido da artista txar bat indiguna benetako zeramikazko objektu hau, bihotz bat dala, bere horretan apurtu eta kintsugu deitzen den teknika japoniar batekin egiten dena da, ipatu duguna ez, orbainak iskutatu beharrean edo disimulatu beharrean ederrago egin edo nabarmendu eta hain gure berizgarri den urre horrekin edo tintatu, baino bereaz gain, kriston ekipo artistiko eduki dugu atzean, Ane Pikazarte zuzendaritzan, argazkietan Maitane Campos, estilismoan Eider Garikano Estudios, Laura Lexark ere barruan dauden argazkietan gu makillatzen eta horrazten, eta Markelek egin du, Markel Idigorasek maketazio guztia, eta oso posikan gaudet egia da guretzako, bihotza bera bakarrikan ez, diskoa fizikoan bera ere dela obra bat. Esan dugu diskoa salgai eta eskuragarri Durangoko azokan besteak beste. Honekin amaituko dugu laukote, Alaitz, Leire, Irati eta Garazi. Eskerrik asko amaikari tarte bat eskintzarren eta sorte on diskoarekin eta esango dugu elkarren berri aurrerantzean ere. Eskerrik asko. Gaurkoan, Ixabe taldearen Zure estoldetan abestiarekin amaituko dugu albistegia. Gogoratu, amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ez gero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Zure estoldetan ondarkinak denetan zure estoldetara
nauzu ere eman itzulerarik ez duen jaitxera behin zangoa finkatua dudala. Besoetan babesleku bat atxeman zure estoldetan